Tartalo. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Sekula izan zarete Aralarko mendizerran? Sekula joaten bazarete, favorez, ibil zaitezte adi. Batez ere, ekaitzeko egunetan. Kontua da aspaldi bazegoela hartzei bat, lakuntzan. Haizea izena zuen. Eta goizero bere ardiak hartu eta Aralerrera joaten zen. Bertan uzten zituen ardiak lasai-lasai, berarra jan ta jan. Eta bera zuaitzuaten azpian jarri, eta plaust, goxo egoten omen zen. Baina badakizu Euskal Herria nola izaten den orain ikaragarrizko eguzkia eta halako batian. Bai, Aralarreko zerua, erabat ilun jarri zen, eta haizeak bere ardiak hartu, eta korrika eta laisterka hasi zen igotzen, aterpe baten bila. Han ikusi duko bazulo bat, abiatu da laisterka eta errandia ardiek ere etortzeko bere gibeletik, eta sartu direnean kobazulora. Arna sartu, ta hantxe agertu zen. Erraldoia zen bera, begi bakarrekoa, eta hortzak. Zorrotzak bezain zikinak zituen. Tartalo zen. Tartalo ikustean, ardien atzetik gordetu zen, eta saiatu zen xokoren bat topatzen. Baina Basak jaunek begi bakarra bat edukita ere, begi hori, bizia bezain azkarra dauka, eta batetik bertzera, hasi zen bilatzen, eta lako batean raust, topatu zuen haizea. Hartu du bere esku erraldoiarekin, eta jate ardela. Itxoin! Errandio haizeak. Tartalo, aspaldiko, jan aurretik, pixka bat hitz egin beharko dugu gutxienez. Tartalo, denbora asko daramagu elkar ikusi gabe, baina nere herrian oso ezaguna zara. Jartzaitez, suaren bueltan. Prestatu ezagun, ez dakit, bildotx bat bientzako, eta bitartean kontaidazu zer moduz eguna. Eta hala, Tartalo horren zegoen harritua. Hartu zuela hiltzea, sartu zuela bildotx bat, eta solasean hasi ziren. Tartalo, zu gizaki asko jandituzu ezta, sumatzen zaizu bai. Baina nik ez daukat aragirik. Ni harron flakatua nago. Bildotx pixka bat janez gero, hobeki moldatuko nintzateke. Akaso, zu gian behar duzunetik, ister bat bertzerik ez hartuz gero, bihar nere aragiak bertze zapore bat edukiko luke. Ta Tartalori, ez zitzaion ideia txarra iruditu. Utzi dazu niri! Nibiliko naiz heltzeari bueltaka. Eta lako batean, Tartalo solasari zela, burruntzalea sutan jarri zuen, eta gorri zela. Tartalo, etor zaitez, uste dut zerbait daukazula aurpegian. Urbildu eta rauz! Begiaren kontra jarri zuen burruntzalea, egosten berotzen, iskaltzen ari zela. Bere garrasiak iritsi ziren, baina tafaiaraino, eta baita orozkoraino ere. Oiu aserratu zen Tartalo, hartu zuen harri bat eta rauz! Jarri du kobazuloaren atean. Eta orduan haizeak, etxean zengo niko nain. Tartalo hurbildu zen bere gana. Ikusiko duzu orain haizea. Tartalo, benetan sentitzen dut nere helburua etzen zuri minik ematia, baina nahasi naiz eta burruntzalera sartu beharrian bapegitik sartu dizut. Eta Tartalok, eraztun bat atera zuen. Ez nauzu berriz engainatuko. Eta atzean sartu. Eta haizeak hasieran pentsatu zuen,
urrezko eraztun bat eman didanerako gauzonik ez. Eta pixka bat urruntzen hasten zen aldiro. Hemen nago! Gau osoa pentsatzen pasa zuen, zer egingo dut, biharrak abatuko nau, eta gaztia, naiz orainik oraindik laguntzako festak eta denak ospatu beharrak zingo dut banik. Talako batean, ideia bat eduki zuen. Hurrengo egunean, ardi hauei, jaten ere eman beharko die. Eta lako batian, hurrengo egunean esnatu da tartalo. Eta harri apur bat mugitu. Eta jarri da zuloan. Etorri ardiak, banaka aterako ditut. Eta horrela zu, barrenean geldituko zara nere afaria izateko. Eta zue pentsan, tartalo batzutan bai inozentia zen, baina kontatzen xarmankizekien eta ederkizakien zenbat ardi zituen bai. 257. Eta hantxe zebilen ardiak aterata kontatzen. Badezpada ere, haizea etzedin eskapatu. Eta hori ikustean, haizeak hartu du. Ardiaren larrua jarri da lau hanketan. Eta ardien artetik alde egin du. Abiatu da leisterkako bazulotik atera orduko. Baina zer zeukan atzen artean? Bai, neska. Eraztuna, tantxa zitzaion. Hemen nago. Tartalok entzun duenean hori, hasi da laisterka. Madarikatua! Eta segitu du maldan beiti. Korrika eta laisterka zijoan aizeare. Eta saiatzen zen eraztunak entzen, baina ezin. Azkenean, laban bat hartu eta rauz. Atza moztu behar izan zuen. Eta eraztunta guzti, bota zuen. Inguruan zegoen erreka sakon batera. Hemen nago. Eta tartalo, ahotsaren gibeletik, zoro erdi itxu, rauz, salto egin. Eta errekara eromri omen zen. Eta egun hartan, haizeak jakin zuen. Eta ondotik Euskal Herri guztiak. Tartalok, ez dakiela igeri egiten. Hala ere, kontu bat errango dizuet. Batzuk diote tartalo bakarra dagoela, beste batzuk asko. Ni konbentzituta nago, bat baino gehiago gutxienez egon behar duela. Zeren, edo hori, edo tartalok, noizbait igeri egiten ikasi zuen.